Aurkezleak estenatokira mesedez. Aurkezleak estenatokira mesedez. Amarretan alduan bai. Nik uste dina marterretan nuela. Bueno... Orduak aski esan diak gaurde. Ridikulua. Bueno... Hoi ridikulo indio. Bueno, oain hasiko gea, Lasai. Bueno. Banua. Gabon, ta ongi etorri da nahi. Oain hasiko gea baino. Larraxa, moitu bai. Banie. Bueno... Kontu... Pesat. Ikerria pasea gaur. Illa bi orduko saioa ez ditin ba, korrika. Ze bi ordu? 10 gutxitan etorri gaituk eta 5 minutur ez dituki motel, Nixilue ba. Bueno, asingo gaitu. Gabon gate. Gabon. Gabon publiko. Gabon Elena. Gabon Igor. Gabon Mai Carmen. Gabon Koro. Gabon danai, ba. Kontzeptu hau lertu jo. Gabon danai, ta ongi etorri herribileko 12. edizioa. 12. aia, Gabon dio, denbo askan pasatzek. Ematik atzu izan nuela 11. eta... Ba bai, 12. edizioa, ta ja 12 urte. Talare, inoiz ez teu lortzen fundamentuz ta ondo hastia. Gaur etorri gea, ensaioa inde aurrena. Gero, gimnasioa jumerro mendenon. Topen dio. 10 zala, herribil. Ba ez, 10 omentzen azkenen. Gaurde, ridikulua. Bueno, ridikulua ere ez dio ini. Gu 10 hemen puntun 10 dituk. Ta gainetik gure publikoai akutuzio zer nolako deportista baituk, Deportista! 5 minutu korrika inda arrastaka etorria izta. Arrastaka. Bueno. Horro nazingo gaitu. Ba. Gaur ze talde zaudek hemen. Ba buruz etzekiti. Nola buruz ez tegikela. Jo, gimnasiotik etorri gaitu paperak eta dana nikatzen utzi. Ta ordu zengo ju, Ba, improvisazio zena. A ber, urtero antzeko izatek hau hasiera. Bai. Agintariarena eta agurra oso zengoiek. Bai. Ordun, dantzari sartu honea, dantza pixkatitia, eta gu bitarten, atzea jongo gaitu, gerropaz da ja txukun jantzi, eta ja paperak hartu eta interbentzio urrungoa, ja fundamentu zingo du. Oilegi, ze gaur garbitziok, gaur gaueko estraia nagusik, izar nagusik gu gaitukela. Oialaek. Orduan, gu gabe ezin dikasi. Orduan, gu aldatzea jutean bitarten, zuekin, agintaria eta agurra, txaloloa! Gabon danoi! On bai, merezidun bizarako zaharren ingo den. Lehen urten, etzen iguen txalo asko ikin. Así que, aurten, txalo gasiko dugu ekitaldila. Venga, guazen, daro batean! Txalo, da txalo, txaloka, txalo, da txalo, txaloka, txalo, da txalo, txalo, da maiga, txalo, txalo, txalo. Bai ba. Hola bai, holako ambientiakin gustu emate gola sartziak. Oain fundamentuz. Gabon, ta ongi etorri da nahi herribileko 12. edizioa. Erropa aldatuta, txukun oain. Beste hau aldatzen nahikoa, lasai, etorriko eta. Lehengo urten, nik esan joan honei, trajeakin jantzita etortzeko, ta neoprenos jantzita saldu zen. Alare lasai, aurten esan diot, ridikuluak eta ziteko, fundamentuz, elegante jantzita etortzeko, txoak jakusteko, ta ondo etortzeko esateana, de pingüino. De pingüino.
Larraxa! Pingüi, pingüino, chiqui, chiquilla. Plis, plas, abela zurilla. Plis, plas, abela. Banitxekin gaur dezo zengo gala. Ze pasatzen bai? Baina nola etorrez jantzita? Bazekit, basuran poltzak egindako mozorru ekela, eta oso kutre ekela. Baina, ire, etzaizola, oso ondetorri nik bazekatik inazarretzia, Inekin azerretu? Inun ikusi pinguinu bat hola jantzita. Bueno. Eske! Bueno. Baina, bronkak alde batea utzi, eta segin goio, azerretu gabe. Oan bai, aurten, amoigarren edizio hontan, ze talde egon goituk, hemen. Bueno, bakaur hemen egongoia, musika eskola, Musika eskola, Arribil, Salatxo bez batza, Salatxo, Talaimendi, Orioko herri ikastola, ta Guarda. Ikastola eta zein? Guarda. Isiliko nahi. Segin goigu. Bueno. Oain sartukoana, Orioko herri ikastola. Txalora, favorez! Bravo! Ikearri jendile ni zuri gatu nau. Hau ja superatzik etzio. Hementxe utzi berko benik gaurko sola ja, honen entziokenen izeberran puntan. Nik itzik etzekat, hau deskribatzeko, Baina lauza esan gait, guk alare ez algenik hobetingo, Guko beto? Bera, ozen bera, kusukoek. Txalo! Bueno. Hau aize, ustetik txaloke eskatu inberri. Alperrak. Bueno. Zer nahi duk? Ez alditek esaten mundua balintentzako gala. Zizate. Guk dantza haue baino gotuko, nik elago handikan, Dantza ingo jula guk. Bera, ingo ju, talaimendin dantza iguelo guela, ta gaina, eakutziko zio, nolako estrella gaitu den. Ziz? Bueno. Gustak, itxuintzak. No haua. Bueno, hola egunero. Vale, ya. Zer da? A ver, jartza txapela. Txapela jazta. Txapel. Ni, Mai Carmen Oli den izan. Tai, David, Elustondo. Dantza ibera du? Dantza igo doia! Bueno. Bakizen, Mai Carmen Oli den, Ramon Marin alaba. Ez. Gabonen, ditu beti zeo zertzen? Bai. Hombre, tamborra dan. Bueno. Venga. Magin, sartu musika. Hop! Ota! Bai ba. Igarri ja. Kriston demostrazioen dio. Aurkezle bezala desaprobetxauta godek. Efectivamente, Ikarri jen dio. Baina, sekule ikusi aldezu olako dantzaik. Bueno, Ensaiatu gabe gaina. eta ensaiatu gabe, O importantena. Bostorro pasaizki ureno. Zein goio. Bai. Urrengo dantza, urrengo taldia, osin da. Urrengo interbentzioa. Oain sartuko janak, arribilekok. Kostatuko zailek, gu bezaino ditia. Bai. Baina, saiatu. Txalor, amores!
Bueno. Gauzatxo bat ezan zuen, gauzatxo bat. Bi gauza. Bi gauzaz gauzateko. Aurrenekoa, hemen atzeko opari hauek gutzako aldia. Ez. Olentzero handik ez da jatu, Guarda, mesedez opari jasotzea, etorri. Txalo bero, ba, favore, gorda, Bueno. Ta, zeinon bigarrena? Ta, biherrena bronka txiki bata. Bronka. Bronka txiki hauziak pal publiko. Publiko, bronka. Aitu ondo, Esan digue, gaur, ematula indazado ez dela. Aitu imerroi. Muertos! Animatu pixka! Txalo pixkat, omentia. Txalo pixkat, asi, esnatu. Bai, lo. Lo? Txalo iteko! Oi. Ba, hola bai. Baina, puntu ontaino iatzeko kosta zaigu. Bai, kosta Zeria, ekitaldian bukara iatzen nahi gaituk. Bai. Erdila baino keio indeu. Eta ja, momentua da balorazio egitekoa, honek galdetuko jot. Larraxa, oin artekoa zeio ditu zait. Ba, aurten dana desente ondo haituk. Desente ondo haituk danak. Bai. Musika eskola ondo. Ondo, Arribileko saiatzeituk. saiatzeituk. Salatxoa bez batza, notatzen ni faltan aukela. Eskerra falta izen. Bueno, erotu gandia. Guarda, earki. Guarda earki, jasoskieko pariketa. Ikastola, bikain. Bikain. Ta talaimendi. Talaimendi. Talaimendi kiarri ondo edego. Ikarri. Txalo bero, Bueno, hola bai, zehose animatu eskiu. Bueno, orduan danak ondo. Danak ondo. Baina gu ez gaituko objektibok. Ta orduan, bi gauza esango ditu. Ez gaitu. Guk ezin dio opinatu. Ezin dio, peinatu. Guk ezin dio opinatu. Orduan, gate, iezalitzari bili radio lanen. Radioan bai. En la radio. Ba, irratia. Bai. Irratian. Bai, zeba. Ba, zuzeneko bat ingo jolako. Streaming. Bueno, directo. Bueno. Guazen. Gaueko 11:03 gutxi dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Kaixo, Gabon guztioi. Herribil ikuskizun herrikoiaren 12. edizioan ari gara une honetan. Jada ekitaldiaren erdia baino gehiago egin dute eta balorazio egiteko garaia da. Aitor Larraxa, zu bertan zaude, Karela kiroldegia. Gabon! Zuzenean. Zer modizko gira dago bertan, konta iguzu? Gabon Jon, hemen txenago Orioko kiroldegiko armaia nagusietan. Artuiguan ere, jende mordoa eta giro ezin hobea. Hemen aldamenean dunik, Ane Santos, getxarinekua. Ane, ez eskezu izbatu, zer egitu zeizu gaur herribi. Ane, itxein ondo, ez lotzatu. Polita. Bueno, ba Jon, haitu duzu, polita esaten du hemen. Orduan, ba eskerrik asko Jon eta guazen berriz ere zuzenean. Eskerrik asko Aitor. Ba gure partez besterik ez, hauxe izan da guztia gaurkoz, urrengo albiste mankizuna ordu bete barru eta €1 gure webgunean. Bueno. Ikarria. Ikiarri dio. Kablia jasota. Dana bota eskit. Konklusioa orduan, oso ondo. Oizan di, oso ondo igala. Kriston demostrazioen dio. Bai, gaurko herribil, ikarri. Gaurko herribil ikiarri zeak. Bueno, orduan ze, urrengoa zertzet horrek. Ba, online, musika eskola eta arribil, etorkoia, askok irudipena du. Zerrena? Irudipena, kanta gola izan nahi. Kanta gola izan Bai. nahi. Bueno. Ba, oain zuekin, askok irudipena du. Txaloroa! Zerrik asko. Bueno, ba, bukara jatu geha, eta despeditzen hasi berko jo.
Oain bai, ja txiringitu egisteko momentu aiatua. Baino, aurrena, gaur parte hartu duen taldeek sartzia. Ba bai, presentazu jengo jo. Venga, bageztik. Musika favorez! Sarradia Talemeti! Ia Talemeti! Salvatea! Musika eskola! Venga! Ta Sarantxo ez bota! Digale, onbendu eta! Bueno. Bai, eskerrik asko zuei eta zueire bai. Saio polita indau gaurkoan, baino, oaine baino, lehengo urtean, balde gizue, zezantzian jendiak, hola, bukatutak ero kaletikan zezantzien, zei zantziten ba. ba bertzok falta motaituela. Ez ditugula bertzo kantatzen. Bertzo faltan? Bai ba, herriko atxeako ke Alberto intzesik eta. Baina bueno, horre soluzio erresa sekake, Ze soluzio. Ba gu kantatuko xiulo bertzo? Bueno... Makin, sartu musika. Bai fandangoa eta bai arena, ikereukin nuen dantzarako gina, baina esaten zidaten erentzala peina, hankamotelak eta mingainarena. Ikze uste uen bat dantzara joatian, enik ekibilina girean kapian, asko zobetoago dendare batian, geldirik ta isilik eskaparatian. Baina parte hartzian egin importantia, garen horrexeatik lasai ematia, argatik derri bildik horren maitia, gauzenek herriaren eskabaratia. Arrazoia badekak hori esatian, garena emantzagun aldan bitartian, herri bat ikusteko zaidegun artian, gehiago ta hobeto datorren urtean. La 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 Motel, ikarria indio. Ba, oain bai, listo, ja bertzoak eta gero ja unenen, hau ja ezin dugu betu, bukatu ingo dugu. Baina, astu gabe, oain ateratzeako nor kanpon, otar batzuk egingo ia beti bezala, borondatia emateko, ez astuta. Eman, bakit batzu loteria tokatu zaizulata. Bueno, badakizue, eskerrik asko gano etortzeatik, eskerrik asko. Hau zue gabe etzarako posible izango, eta zue gabe gutxit jo. Ta bueno, listo, bukatzeko ohitura dan bezala, ator. Ator! Txalo!